Arratsaldeko 3:56 minutu, bana berdindu du Sansek Kultura Leonesaren aurka Reino del León futbol zelaian, bigarren mailako 20. jardunaldiko norgehiagoka izan da, gogoratuko dugu batetik Kultura Leonesak aurrekoan 4-0 galdu zuela Las Palmasen aurka Kanaria Arruarteetan, eta Sansek berriz 1-3 galdu zuen Anoetan Zeltaren aurka. Bi taldeek jaitsieratik kanpo, baina garaipen premian hasi dute urtea, eta horretarako Kuko Ziganda eta Jonan Sotei entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Kultura Leonesan Edgar Badia izan da tepean, 4-4-2 sisteman, atzealean lauko lerroan Iban Kalero jokatu du eskuinetik, Hinojok ezkerraldetik, Suarez eta Barzic izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Ojeda eta Bitxo, Pibek jokatu du eskuinaldetik, Tresakok ezkerretik, eta goian Txakon eta Manu Justo izan dira. Jonan Soteik berri, Sanseren aldetik, 4-3-3ko sistema ezarri du, Fraga izan da tepean, lauko lerroan atzealdean Alberto Dadiek jokatu du eskuinetik, Baldak ezkerraldetik, Calderón eta Peru Rodríguez izan dira atzealdearen erdigaldean, Mikel Rodríguez, Toni Carbonel eta Gorka Gorosabele zelai erdian, eskuinetik Lander Astiazaran, ezkerretik Jogo Xien eta goian Gorka Karrera. Partida hasieran Kultura Leonesak hartu du, norgehiagokaren ekimena, batez ere ezkerraldetik Tresakorekin eta Piberekin jokatu nahi izan du hauek Sanseren atzealdea usten saiatzeko edo, baina Sanse sendo aritu da atzealdean, eta ondorioz Kultura Leonesak lehenengo minutu horietan behintzat ez du aukera handirik izan. Gerora baina Sanse dominatzen hasi da, nagusitasun nabarmena erakutsi du Ansotegiren taldeak, eta hor ikusten da ez zenolako nortasuna duen taldea den Sanse, ez baita erraza sekula etxetik kanpo norgehiagoka dominatzea, baina lehen zatiaren amaierara arte hortxe eduki du Kultura Leonesa alambrearen ertzean oso larri zebiltzan Leongoak, eta gainera Sanserentzat albiste txarrak goiz hasi dira izan ere. Iker Calderon, 23. minutuan, Iker Calderonek mina hartu du, eta bere ordezuna Saio atera da, egia esan ordura arte partida zuzena eta egokia jokatzen ari zen, Sanse atzetik ateratzen eta berak ere protagonismoa bazuen, baloi aurrera ateratzerako garaian eta eta partida egokia jokatzen ari zen Calderon, baina azkenerako mina hartu du, eta 23. minutuan oso goiz egin behar izan du lehen aldaketa Ansoteik, eta gero adierazgarria izan da hor nola aulkian plastikozko aulki batean eseri den Calderon, erabate etxita, burumakur, ezinean, eta Dani Diaz taldekidea hortxe joan zaio, besarkada bat eman, eta konsolatzera ez baitira noski momentu errazak. Calderon gainera Real Zeko erdiko atzelaria da, beretzako jada bigarren mailan Sanserekin jokatzea gauza handia da, eta 23. minutuan zelaia horrela utzi behar izatea, ez da inoren gustukoa izaten, eta are gutxiago mina hartzen duen batena. Bere ordezuna Saio atera da, Aiok ere partida egokia jokatu du, atzealde horretan behar bada zenbaitetan zuloak ere utzi ditu, baina gero nabarmendu nahiko nuke Sansek taldean jokatzeko duen gaitasuna, batez ere hor ikusi ditugu, gaurkoan Dadiek jokatu du eskuinalde horretatik, eta partida ona egin du, eta zelai erdian Mikel Rodríguezen inguruan zer esan, baina denboraldi osoan zehar ari gara esaten, sekulako jokalari puska da Mikel Rodríguez, Realak proiektu ikeragarria dauka Getariarrean, eta bertan gaurkoan ere sekulako jokaldia egin du esate baterako Kultura Leonesako 3 jokalariri izkin egin, eta Edgar Badiaren eskuek saiestu dute behar bada urtea hasteko golik onenetako bat, Mikel Rodríguezena izango litzakeena, area barruan hortxe ezkerrarekin jaurti egin baitu, baina aurretik 3 jokalariri izkin egin ostean, eta Edgar Badiak ere zeresana eman du gaurkoan, beste bat ere atera dio Oxienek ere partida oso ona jokatu du, esango nuke denboraldi hasiera oso ona egin zuen Realeko erasoko jokalariak,
baina erdi pare horretan edo apur bat desagertuxeago ibili zen, tarteka ere ez zuen jokatu, eta orain berriro ere sekulako jokoa egiten ari da, esate baterako ezkerralde horretatik dituen hankaluzeak bikain baliatzen ditu, daukan potentzia hori ere, naiz eta nahiko meharra den izatez, hala ere Oxienek gaurkoan ere partida bikaina jokatu du. Eta, lehen zatia horrelaxe amaitu da, huts eta huts, egia esan Sanse jaun eta jabe zen, naiz eta partida hasieran Kultura Leonesak behar bada partidaren ekimena hartu duen, eta bigarren zatia hasi bezain laster, bigarren zatian lehenik eta behin Hinojo eta Pibe, egaletako bi jokalariak kendu ditu, ikusi du Kuko Zigandak partida hasieran batez ere saiatu da, eurekin jokatu, euren gana jokoa zabaldu eta hartara eurek barneraka eginda aukerak sortzen, baina ikusi du hori ez dela eraginkorra izan, eta ondorioz Larios eta Maestre atera ditu, eta hauek ere bete dute, desagertu xeago ibili dira, esan bezala edo hasieran esan bezala Sansek jokoaren domeinu gehiago izan duelako, eta 49. minutuan Mikel Rodríguezek baloia eman dio Tomi Carbonelli, honek kontrolatu eta haze gola egin duen areaz kanpotik, gol ikusgarria sartu duenetan Carbonellek huts eta batekoa izan da, Sanserentzat albiste bikainak ziren horiek, baina bikainak bezala bazekiten, noski, eta hau beti gertatzen da eta beti gertatuko da, sufritu egin beharko zutela azkenera arte, baina ere Toni Carbonellek sartu duen gola ikusgarria izan da benetan areaz kanpotik zenolako zehaztasunarekin eman dion baloiari, atezaina Edgar Badia erabat erdian geratu da, ez da mugitu ere egin lehenengo zatian sasoi batean eltzen aritutako jokalariak sekulako geldiketak egin ditu, eta esan daiteke egin batean Kultura Leonesa taldea bera salbatu egin duela pare bat gol edo jasotzetik, baina bigarren zati honetan Tomi Carbonellen jaurtik eta horretan ez du ezertxo ere egiterik izan. Eta 62. minutuan Txakon eta Justo atera ditu, Enboula eta Txakon eta Justo kendu eta Enboula eta Ribeiro atera dira. Bi aurrelariak kendu ditu, beste freskotasun bat behartzuen erasoan, eta eman diote, batez ere Ribeiro, atera denetik erabat irauli egin du Kultural Leonesaren jokoa, bera izan da gaur arratseko protagonista nagusi inolako zalantzari gabe, Ribeiro bera, eta, minutuak aurrera joan ala, pixkanaka Sanse ere atzean sartu da, eta erakutsi du, zenbait partidetan Ansotegiren taldeak atzean sartuta ere funtzionatzeko gai badirela, eta emaitzei eusteko gai ere, horretan irmotasuna badutela, baina Kultura Leonesak esango nuke aukerak gehiegi sortu dituela eta asko barkatu dute, ikeragarri barkatu du Leongo taldeak, 75. minutuan Tresako kendu eta Collado atera du, Tresako ere lehen zatian desagertuta ibili da, eta bigarrenean apur bat berpiztu bada ere, ez du bere unik onena izan gaurkoan, eta 76. minutuan Mikel Rodríguez eta Oxien kendu ditu, Ezeizabarrena eta Martxal sartzeko. Mikel Rodríguezen inguruan aipatu dugu, min hartuta egonda, eta pena da jarraikortasun hori ez duela eduki, bestela nik uste eta oraindik ere behar bada erritmoa hartzeko izango du, eta hala ere gaurkoan egin duen norgehiagokarekin badirudi ez dela denboraldi osoan min hartuta egon, biek ala biek partida oso ona jokatu dute, nik ez nituzken egoera normal batean kenduko, baina Ansotegik behar bada beste zerbait ikusi du, eta euren ordez Ezeizabarrena eta Martxal atera dira, sistema aldetik ez du aldaketarik egin behar izan Ansotegik, eta Oxienek ere esan dugu, sekulako kalitatea erakutsi du, potentzia handia du, jokalari azkarra da, baloia oinetan bikain eramaten du, eta hori funtsezkoa da, metro asko egiten ditu aurrera lasterka, eta alde horretatik finaritu da Oxien, eta Ezeizabarrena eta Martxalen aldaketek, ez dute emaitza eusterik izan,
Izan ere, 87. minutuan, Ribeirok area barruan baloia hartu, jaurti eta Dadiek sartu du azkenerako bere atean, naiz eta noski Ribeirori eman dioten gola golera zioalako, baina Dadie saiesten saiatu da, baina ez du lortu. Ondorioz, karrera eta Gorka Gorosabel kendu eta Dani Diaz eta Mari Ezkurrena atera ditu, erabat azken 2 minutuetan garaipenaren bila joan nahi izan duan Sotegik, Gorka Gorosabelek ere partida bikaina jokatu du, oso protagonista ari da izaten aurten eta horre arazoak ere izan zituen Donostiako erdilariak, baina oro har denboraldi ona ari da osatzen Gorka Gorosabel eta gaurkoan ere partida bikaina jokatu du eta Gorka karrerak, gaur behar beti bezala oso borrokalari ibili da, aurrean beti ez da sekulak ikiltzen, beti ematen du aurpegia, beti saiatzen da baloi guztia borrokatzen, baina gaurkoan behar bada beste batzuetan, baino eraginkortasun gutxiagorekin. Eta Mari Ezkurrenak eta Dani Diazek ez dute zertarako aukerarik izan, azken minutu horietan, kontua kontu, azkenerako bana berdindu du Sansek aipatu bezala, eta ez da emaitza txarran Sotegiren taldearentzat, baina behar bada, denboraldiko dinamika ikusita gaur Leonen irabaztea, aurkari zuzen baten aurka gainera, derrigorrezkoa edo bezala zen Sanserentzat, baina ez dute lortu, eta ondorioz une honetan Kultura Leonesa 15. postuan kokatu da 24 punturekin jaitsieratik 3 eta Sansek 18. jarraituko du jaitsieratik puntu bakar batera. Gogoratu Kultura Leonesak bat, Sansek bat, Reino de Leonen.